Bai, bueno, egunon beste urte batez berriz ere hemen elkartzen gara, zuekin Gabonak ospatzera. Lehenengo eta behin zuei ere Gabon zoriontsuak eta urte berri on bat desiatzea. Egia da hemen egonda, bueno, guretzat, pentsatzen du bere jentzat ere, esto impresiona, impresiona un poco. Bai. Eskerrik asko, os decía que muchas gracias por haber venido, por compartir este día con nosotros, otro año más aquí. Egun berezia da, es un día muy especial. Olentzero eta Mari Domingi hemen daude gurekin. Eta beraientzat prestatu ditugu hainbat abesti, batzuk ia ja moderno xamarrak edo berriak zirenak. Hemos preparado pues, para ellos una serie de canciones en esta actuación. Y pues nada, sin más, deciros que muchas gracias y que comenzamos. Bai, eskerrik asko eta txalo bat, Mari Domingi eta Olentzero. Kaixo guztioi, zer moduz? Ondo! Bai, benetan! Ondo portatu zarete urtanetan, bai, ez? Eta hautsurekin hitz egin dut. Eta esan dit, hola bieko ikasleok oso ondo hitz egiten dutela euskaraz. Oso ondo. Bai, benetan. Ondo. Bueno, eta esan didate ere, gaur kanta batzuk abestuko dituzula, ez? Horrela ondo. Asko entzaiatu duzue. Bai, ez da? Bai. Ikusiko duzue, saiatzen dira egunero euskaraz oso posi gaude. Bai, ez? Bai? Bai, hori kontatu digu ahotsu. Bai. Ea, lehenengo kantarekin hasiko gara. Bizar zuri. Bizar zuria bestia, venga, denak altza. Venga. Guztiak ez, vale.
gustatu zaizu abestia? Oso ondo abestu dute, benetan oso ondo. Egia da, daramagula aste eta erdien saiatzen. Eta, bueno, nik uste dute ondo aterako zaigula. Gauzatxo bat, abestia dakizkizuten guraso guztiak ere lagundu. Bai, denon artean hobeto etzungo da. Venga, hurrengoa, din, don, dan. Venga, orain jarraituko dugu hau, martxare dauka, Gabonetan, bai? Gabonetan!
Bai, asko. Gainera, dantza egiten dute ere, oso ondo benetan, oso ondo. Irakasleak baita, Zintunak. Bai, martxa asko daukat irakasleak ere. Gainera, azken eguna izan da, badakizu, denak pozik. Venga, eta orain jarraituko dugu betiko abesti batekin, alaken. Gehieno jakingo duzu, ezagutuko duzue. Entzun, neskamutilak, musikarekin batera hasi behar gara. Bale? Orduan, adi. Maria,
Ea zure guztokoa den, bai? Horra Mario Miguel abestia da, ez? Eta gustatu litzaidake Mario Miguelekin dantza egitea. Nahi duzute? Bai, ez? Horrela oso ondo. Bueno, zuek entrenatu duzuen. Ez duzue saiatu, batez ere horentzerok iaztikona asko ditu du, Iazko dantza desberdina izan zen. Baina oso ondo, gustatu zaizue? Bueno, orain abestuko dugu, kasatean. Bai, horatu, lehenengo entzun, gero errepikatu. Zuek ere, lagundu alduzue. Abestiak esaten duena errepikatu alduzue. Bai, oso errexea data. Ea ba. Zaka zabala
abestu behar dugu zure bestia. Baina, Bi daude. bai, bi daude, Bi, ez da? Horretzeoen bi abesti daude. Eta bate badauka horrelako toke harrikitau. Toke, eskatxoa flamenki. Flamenquillo sevillano. Oso polita da, baietz. Eta zuek ere animatu, ea norbait animatzen den horrela bueltatxoren bat ematera. Bai, saioetan batzuk egin duzue. Ea ba, eta zuek ere, zero baino niki. Zaki flamenko ikasi duzuen akademian, baina horrelako dantzatxo bat animatzen bazarete,